Zira Crespo naiz, historialaria, eta azken alde honetan interesatu naiz euskal emakumeen historia, eta batez ere, darama denbora bat pentsatzen nola egin dugun historia hori, nola irudikatu, pentsatu eta ereiki euskal emakumearen historia. Eta pentsatzen ari naizen gauza hauek partekatu nahiko nituzke zuekin. Eta hasteko garbi izan beharko genuke, orain banatu diren besto dira, agertzen dira gero testu batzuk eta nola segurazko ezin direla irakurri hemendik edo ez dakit, zuek izateko eta behintzat oparitxo bat izateko. Ez bazaizue gustatzen iritzaldia edo, behintzat. Eta hori, hasteko garbi izan beharko genuke edozein gauza pentsatzeko orduan, beti abiatzen garela leku batetik. Gure pentsatzeko markoak konfiguratzen dituzte gure galderak, gure interesak, gure ikuspuntuak. Ez bada esplizitua egiten, horrek ez du esan nahi markoa hori ez dagoenik. Saiatuko naiz hori esplikatzen. Adibidez, ni Zira Crespo naiz, emakume bat, katalana, Euskal Herrian bizi naiz duela denbora bat ere euskara ikasten ari naiz, ikusten duzuen bezala, eta euskaraz egiten ditut nire ikerketak. Eta errealitate honetatik pentsatzen dut nik, eta honetatik egiten ditut nire galderak. Eta orain, hori gehiago esplikatzeko edo, proposatzen dizuet nire hitzaldiaren izenburua dekonstruitzea. Zer esan nahi du horrek, lehenengo partea. Lehenengo gauza euskeraz da, eta horrek ja bere garrantzia dauka. Gauza bera da esatea euskal emakumeak edo las mujeres del País Vasco? Horri buruz pentsatu behar dugu, pentsatzen dut. Bigarren gauza, Euskal Herriko emakumeak. Hau izango da nire pentsatzeko eta ikertzeko objektua. Nik ematen diot horrela entitate bat, eta pentsatzen dut existitzen direla bai emakumeak, bai Euskal Herria. Eta hau ez da beti horrela izan, eta ez da beti horrela izaten. Eta denok ez dute sujetu hauek errekonozitzen. Ez hori bakarrik, hor borondate bat dago. Nik aldarrikatzen ditut euskal emakumeak eragile historiko gisa. Zergatik? Hemen jartzen ditut adibide batzuk, baina aurrera begiratzeko, hobeto ezagutzeko Euskal Herriaren historia, ze bestela ez dugu ondo ezagutuko, eta baita ere Europako historia hobeto ulertzeko. Emakume haue gabe ezin dugulako ondo ulertu eta ondo ezagutu. Bigarren partea, eraikuntza, hitza erabiltzen dut, ez? Honekin kontatu nahi dizuet, nire ustez, historia beti dela iraganeko eraikuntza bat. Eta hori esatea, hori horrela zen, ez dauka zentzu handirik. Beti begiratzen dugu, hori leku batetik, eta irakurtzen ditugu historia hori modu batean edo bestean. Eta azkena agian misteriotsuaena, parte misteriotsuena, irakerketa dekolonialarena. Honekin, kontatu nahi dizuet, pentsatzen dudala, euskal emakumeen historia egiteko erabili ditugun tresna epistemologikoak, hau da, marko teorikoak, edo erabili ditugun teoriak orain arte, uste dut kultura hegemonikotik egin direla, eta nire ustez ez dira izan oso erabilgarriak. Edo beste modu bat esan da. Eta, klaro, orain ikusita beste, ez dakit, baino, hitz egingo dugu. Baino, pentsatzen dut ezin dela euskal emakumeak, espainolak edo estatu batuarrak ikertzen dugun bezala ikertu.
Zergatik pentsatzen dudalako hemengo baldintzak ezberdinak izan direla. Aldiz, nahiko interesgarria iruditzen zaizkit mundu kolonialetik erabiltzen diren ikuspuntuak. Eta pentsatzen dut, horri begeratuz gero, euskal emakumeen historia hobetu ulertu dezakegula. Baina, hori ikusiko dugu eta gero hitz egingo dugu. Jarraituko dugu. Zer egiten den historiarekin, eta hau da niretzat garrantzitsuena, gauza asko, baina gauza bat da, imaginario bat eraiki. Zer da imaginario bat? Zer etortzen zaizuen, ea zer etortzen zaizuen zuei burura, euskal emakumei buruz pentsatzen duzunean, zein irudiarekin lotzen dituzue, zein hitzekin, hau da imaginarioa. Suposatzen dut, esaten dudanean, daukazu zerbait buruan, ez dakit. Indartsuak edo oso konservadoreak edo ezakit. Badaukazue irudi bat, beti. Eta hori nola egiten da, batez ere historia bidez. Euskal Herrian emakume sujetu bezala hasi zen agertzen historian edo ikertzen, nolabait esateko, esango nuke 19. edo 19. mendean, baina batez ere 20. mendearen hasieran. Eta zer gertatu zen garai hartan, momentu hartan? Joan da. Bai? Entzuten da? Bueno. Garai hartan, hasi zen pentsatzen edo kontzientzia hartzen Euskal Herria herri bat zela, eta ez hori bakarrik, sujeto kolektibo bat edo sujeto kolektibo eskubidun bat, eta hori garrantzitsuena historio propio bat zeukala. Eta orduan, hasi ziren pentsatzen baitare euskal emakumei buruz. Baina nork egin zuen ariketa hori? Gizonak, batez ere. Eta hemen jarri dut nola egin zuten irudi hori, edo nola ikertu zuten nire ustez, batez ere, edo labur bilduz, zer egin zuten, irudia pobretu eta esentzializatu, ez? Eta orain ikusiko dugu testu hauek pixka bat gainetik, ez dakit ere oso ondo irakurtzen diren. Bueno, pixka bat irakurriko dut gainetik, lehenengo bi testuak agertu ziren adibidez Euskadi egunkarian, Jose Maria Ojarbidek egindako testuak dira, bi egun ezberdinetan, lehenengoa izan zen, lehenengo testua, eta han ikusten da oso ondo, nola nire ustez hori irudi esentzializatu hori, lehenengo parrafoarekin nahikoa daukagu, nik ezakit hemen oso ondo dit. La mujer vasca es hoy reina del hogar, reina que pone, nik ez, hori, vale. Ederki, eskerrik asko. Reina del hogar, reina que pone el amor a la casa y a los hijos por encima de todos los amores. Mártir del deber, Oriona, esclava de sus pequeñuelos. Guía recta y firme, maestra insustituible del grey infantil, grey ez dakit zer den, pudiera ser el más firme sostén de nuestras esperanzas y nuestros anhelos. Handik egun batzuetara, bigarren testua agertu zen, la mujer casada en Navarra, eta hasten da ikertzen, pixka bat historia akademikoagoa egitnez, baina lehenengo esaldiarekin, gustatu zait, dijimos hace unos días en nuestro último artículo que ya era hora de que comenzáramos a preocuparnos un poco de la mujer vasca, ya era hora, baina a ber nola egiten duzuen.
Vale. Bigarren testua, ja jarriko gara, hemen ja, non daukat, barkatu, hemen. Bueno, hau da, Polikarpo Larrañagak egindako liburu batetik hartuta. Liburu hau emakumea behituan dauzkat liburu, nire liburu, bueno, hemen daukat nire boltzan liburu bat, ze hiru ale dauzkan ikerketa bat, emakume abertzale batzaren elkarteari buruzko ikerlan mordo eta sakon bat, baino bere ikuspuntutik egindakoa. 1977an argitaratu zen, eta ikusteko pixka bat baita ere ez da bakarrik irudia esentzializatu eta pobretu, beti gizonen azpian egon garela, historian edo azalduta, eta nik uste dut adibide hori hortan ondo ikusten da, ze azten da liburua, introdukzion, azten da liburuan hitz egiten Sabino Aranari buruz. Eta, kuriosoa da, ze gainera, emakume abertzale bat sortu zenean, Sabino Arana ja hilda zegoen, baina hala ere, han zegoen pixka bat espiritun. Eta irakurriko dizuet esaldi bat bakarrik. En su clarivadencia de patriota, dago bigarren parrafoan, predijo el papel decisivo de la mujer vasca en el triunfo de la libertad de la patria. En su azarosa y corta vida no tuvo tiempo para organizar las actividades de las mujeres patriotas. No tuvo tiempo, baina hemen jarriko dut, badaezpada, pero no despreció ocasión para recordar su misión. Bueno, vale. Hori, aipatu den agentzia hori, kenduz, guztiz, emakumei. Eta orduan, oso, pentsatu behar duzu, egingo dudana da oso generaliz, orokorra, irakurketa orokorra, eta agian, gero mastizatu dugu. Baina, bigarren irakurketa, 20. mendearen bigarren partean agertzen da feminismoa. Ez da agertzen feminismoa horrela, ez da ondo azalduta. Feminismoa lehenik agertu zen korronte bat, baina egia da 20. mendearen bigarren partean aldezakegula esan historia eragin izan zuen ikuspuntu bat izan zela, ez? Eta emakumea behingoz agertu zen erdigunean ikerketan, ez? Eta, agian pentsatu genezake azkenean Euskal Herrian historia merezi zuen lekua izango zuela euskal emakumeak. Baina zer gertatu den ere, nire ustez, eta hau kritika txiki bat egingo dut, askotan, ez beti, baina askotan, iruditzen zait, feminismoa, kultura hegemoniko partaideak direla ere, eta handik eginda askotan, eta zer daukate kultura hegemonikoak berez, gutxetzi egiten dira kultura subalternoak edo gutxituak. Ordun eta baita ere han barruan dagoen emakumeak. Ez dakit ondo ulertzen den, baina esan nahi dut ere batzutan pentsatzen genuen agentzia berriro edo aldarrikatuko zuten emakumeen agentzia, Euskal Emakumeen agentzia, baino ez. Zen hori eta uste dut, labur bilduz, sujetu ukatu eta agentzia kendu digute ere batzutan feminismo hegemonikotik. Eta, feminismo
hegemonikotik ere asko ikertu da edo pentsatu da nazioa adibidez, ez? Nazioa eta emakumeen arteko harremari buruz, baino nazio hauek beti dira, adibidez Espainian, beti nazio hauek aipatzen direnean, hitz egiten dute beti Euskal Herria edo Kataluniari buruz. Ez da hain arrunta, eta nik behintzat ez dut ezagutzen, nazio espainola eta emakumeen arteko harremanak ikertu dituzten lanak. Bueno, pasako dut pixka bat azkar. Hemendik, baino, esan dezakegu nazio eta emakumeen arteko harremana ikertu ditu, teoriko ikertu dituen aditu bat, edo garrantzitsu bat, hemen Euskal Herrian egiten du lan, eta da hemengo historialari bada, eta da Mercedes Ugalde, eta justo oso adibide paradigmatikoa da, ze pentsatzen dut, feminismo hegemoniko hortatik abiatzen dela bere ikerketak, eta hori ikertu du teorikoki, baino baitari praktikan, ez? Eta bera da, berriro emaikume abertzale bat agertuko da, bera egin zuen tesi orain, tesi garrantzitsu bat, klasiko bat eta beti joaten garen tesi hortara, ze emakume abertzale batzari buruzko tesi bat. Eta da, hemen dago liburu formatuan, Mujeres y Nacionalismo Vasco, Génesis y Desarrollo de emakume abertzale batza elkarte hori, ez? Bueno, esan dudan bezala, da ikerlan gako bat honen inguruan, eta ez da bat ere lan txar bat, baina, eta ondo egindako historia, horregatik segurazko erabiltzen dugu, ze ondo dago, baina nik partekatzen ez dudan ikuspuntu batetik dago eginda. Eta adibide bat dauzkat, agian ez da, gero pentsatu dut, agian badaude beste adibide argiagoak, baina hau aurkitu dut eta ulertzen dugun zer esan nahi dudan. Artikulo batean, ez justo liburu hortan, baina artikulo batean, artikulo gaztelaniaz da, zentena idazten ditu bete gaztelaniaz, baina aipu batzuk daude euskeraz itzulita, ez? Hasieran, artikuluaren hasieran agertzen da esaldi hau. Esaten duena. Emakume hemen daukazu ere, ez dakit ondo ikusten den, baina irakurriko dizuet. Emakume abertzaleak ez zeuden beren garaiko mugimendu sufragistan sartzeko prest. Eta honekin hemen gelditzen naiz. Hori gaztelaniaz, esaldia gaztelaniaz zen, no estaban en condiciones de sumarse al feminismo sufragista. Hemen daukagu errealitate bat, eta da, hemen Euskal Herrian mugimendu sufragista esen izan arrakastatsua. Hori nola irakurri alduzun, ez? Esan dezakezu, hemengo baldintzak edo ez mugimendu hori esen baliogarria hemengo emakumeentzat, edo alduzu esan, ez ziren prest horretarako hemengo emakumeak, ez dakit, heldugabeak ziren, edo ez zeuden, hori esan nahi dut. Nik uste dut hemen dagoela irakurketa paternalista bat. Beste adibide bat. Eta, ondo. Beste adibidea, duela egun batzuk atera dute historialari batzuek emakundearekin batera gida bat. Hemen jartzen da, ezin dute irakurri, baina
genero ikuspuntutik egiteko memoria historiko, gida praktiko bat. Nola egin dezake historia genero ikuspuntutik. Ondo. Eta ez dago gaizki. Eta gainera, nahi baduzue, kontsultatu daiteke ze dago PDF-en dago zarean. Ez dago gaizki, edibide politak dauzka, interesgarria da, baina uste du berriro feminismo hegemoniko begiradarekin dagoela eginda. Eta adibidez ez da agertzen euskal emakumeren subjektu pairatu duen gutxitzea eta inbizibilizazio buruz ez da hitz egiten, existitu ez balitz bezala. Adibidez, ez da agertzen Euskal Herria hitz, Euskadi hitz, edo euskal adjetiborik. Ez da agertzen. 3 aldiz agertzen da Espainia, ez da asko ere, baina zerbait da. Eta nazio hitza bakarrik agertzen da hitz egiteko adibidez liburutegi nazionalari buruz edo lako gauzak. Baina ez da hitz egiten nazio auziari buruz. Eta, bueno, aukera bada, eta ondo, baina kontuan hartu behar dugula, hemen egindako gida batean ez da agertzen Euskal Herria adibidez, edo ez da hitz egiten horri buruz. Desagertzen da eztabaida hori edo hori. Orduan, laburbilduz. Orain arte, euskal gizonak, edo ez dakit nola esan, alde batetik eta emakume feminisma hegemonikoak bestetik, marraztu dute euskal emakumen irudi hau, guk daukagun buruan. Hasieran esan dudan imaginario hori. Eta uste dut irudia dela, hemen jartzen dudan bezala, Mara Lodiz margotutako irudia. Gutxetzia paternalista, esan dudan lehen, eta egon dela bere ahotsaren usurpazio prozesu bat. Oso gutxitan hitz egin dute euskal emakumeak zuzenean. Eta orain ikuspuntu dekolonial hori ere aipatuko dut, ze nik pentsatzen dut ikuspuntu dekolonial horrek usurpazio prozesu horri buelta ematen lagundu ahal digula. Esaterako, feminismo dekolonialetik, adibidez, ahots beltzek, esaten dute txuritasunetik sortu dutela emakume beltzaren irudia. Eta nik pentsatzen dut, modu berean, esan dezakegu Europa barruan hegemonia kulturaletik kultur gutxitzeko emakumen irudiak sortu dutela. Eta hain zuzen Espainian iruditzen zait, euskal emakume bat zer den Espainiako markotik definitu dugu. Eta beste aldetik ere hemengo gizonak. Baina, hau hemen nola da, hau da teoria. Teoriko egia agian edo ez dakit. Orain jarri nahi dizkizuet, aurkeztuko hurrengo hilabetetan egin behar ditut 2 hitzaldi gehiago. Eta pixka bat landuko dut hemen azaldu dudana. Orduan pixka bat gainetik, bi adibide hauek jarriko dizkizuet. Lehenengo adibidea, eta pixka bat agian polemikoa. Euskal matriarkatua.
hau hitza. Ez dakit badakizuen, inoiz entzun duzuen, edo beti han dagoen edo dabilen hitz bat da. Zu historialari serio esan nahi baduzu, euskal emakumei buruz pentsatu nahi baduzu, beti erantzun behar duzu galdera hori. Eta da, zuk pentsatzen duzu euskal matriarkatua existitu dela? Zer pentsatzen duzu hori buruz? Kontuz. Erantzun ondo. Ze bestela, gaizki kontsideratuta egongo zara. Bueno, oso hitz kaltegarria izan da. Eta nik uste dut baldintzatu ditu gauza asko. Eta emango zergatik den kaltegarria, ez? Bi arrazoiagatik. Bueno, da hori markoena, jarri diguten marko bat, dikotomia, zer da dikotomia bat? Esatea, edo hau, edo bestea. Jarri digute, dikotomia faltzu batean, eta dikotomia hau da, edo patriarkatua, edo matriarkatua. Eta horrela ezin da pentsatu, berak ikusi duzuen bezala, historia anitza da, emakume egoera ez da izan beti berdina, oso modu ezberdinetan hitz egin dezakegu emakume egoerari buruz. Orduan, baldintzatu ditu diskurtsoa, eta gero, eta iruditzen zait, eta agian mahai inguruan hitz egin dezakegu horri buruz gehiago, ze oraindik ez dut sakondu, baina iruditzen zait, baita ere, honen inguruan tabu bat daukagu. Eta da, nola, ez dakit nola esan, zein da tabu hori? Bueno, nola oso gaizki ikusita dagoen esatea Euskal Herrian matriarkatu bat egon dela, ez dela egia, ze matriarkatu bera, hitz bera patriarkatuaren asmakizun bat da, matriarkatu hitza berez ez da ezer, ez da existitu, baina nola hain gaizki dagoen ikusita, ja ezin duzu esan hemen Euskal Herria, edo ezin duzu pentsatu hemen Euskal Herria agian, momentu batzuetan gauzak ezberdinak izan direla, emakumea. Eta hori historian beti agertzen da, batez ere, agian Erdi Aroan ez hainbeste, baina geroago, agertzen bada, adibide txiki bat, non ikusten da, hobekuntza txiki bat, non agian esan dezakezu Euskal emakumeen egoera ezberdina zela, agertzen bada berehala mazitizatu behar duzu eta esan behar duzu. Ez gara ezberdinak izan, lasai. Bueno, hau da gutxi gora bera, matriarkatu hori buruz esan behar nuena, eta hurrengoa. Orduan, nire galdera da, pentsatu aldugun, edo horri buruz eztabaidatu aldugun, eta galdera da, lur hauetan ere gauza batzuk ezberdinak izan direla genero antolamenduari dagokionez, horri buruz pentsatu alda, hau da nire galdera. Eta orain, bigarren, hori kenduko dut, eta hemen, hitz egin behar, ikertzen ari naiz, edo pentsatzen ari naiz gauza bati buruz, eta da emakume hitzari buruz. Nik pentsatzen dut, ezin dela ukatu, baina agian bai,
ezin dela ukatu euskal emakumeak momentu batzuetan Europako eta Espainiako moldeekin ezin dela ikertu, ezin direla ikertu. Eta uste dut, hizkuntza bera agian ematen dizkigute pista batzuk. Eta hemen orain hitz egingo dugu. Eta horri buruz hitz egiteko beharko dut zuen laguntza ikusiko zuen. Uda honetan irakurri dut liburu bat, La invención de las mujeres liburua, hemen hartu dut, baina gero nahi nuen hemen liburu guztiak izan, aztu dut, berdin da, ez lasai. Gero hartuko dut lasai, eskerrik asko. Liburu hori, La invención de las mujeres, oso izenburu potente bat dauka, historia de kolonialen inguruko tesi klasiko bat da, eta labur bilduz, asko labur bilduz, egilea ikerlari nigeriar bat da, emakume bat, beren ustez, emakume kategoria bera mendebaldeko ekarpen bat da. Baina, guk ulertzen dugun moduan, emakume ideia bera, bere herrian, hau da Nigerian, emakume ideia bera ez zen existitzenan. Eta proba bat da, ez zegoela bere herrian hitz bat emakumea esateko. Nola ez zen existitzen hitz bat, horrek esan nahi du agian ideia bera ez zela existitzen. Eta orduan, nik gauza hauek irakurtzen dudanean beti pentsatzen dut. Eta euskeraz? Nola esendatu duten woman o mujer euskeraz? Emakumea, ez? Hori badakigu. Baina, entzunda neukan, eta hortan begiratzen ari naiz, entzunda neukan emakume hitza bera nahiko modernoa zela. Erabilera behintzat. Eta hau da nire proposamen dekoloniala. Nire ikerketaren hasierako hipotesia da, emakume hitza momentu batetik aurrera beharrezkoa izan zen eta erabiltzen hasi zen. Eta begiratu dut oso gainetik, eta agian hemendik ateratzen naizenen, ja zuekin hitz egin eta gero, deskartatuko dut hipotesia, baina begiratu. Begiratu dut, euskaltzaindiaren datuekin, ez dakit ondo ikusten den, baina euskeraz emakume izendatzeko erabiltzen ditugun hitz batzuk, ez? Emazte, Andrea, andere eta emakume. Hori nola da? Gorria, bale. Bueno, hauek dira mendeak, ikusten da oso garbi, momentu batetik aurrera batez ere hasten dela idazten, ze hauek dira, agertzen diran, euskaltzaindian agertzen diran, bere datu basean datuak, eta hauek dira izen hauek testuetan agertzen diren hitzak, ez? Klaro, gero eta testu gehiago dauzkagu, hori nabaritzen da. Baina, emakume hitzarekin fijatu pixka bat, berdea da, orain, hemen oso gaizki atera da, zen, printzipioz, hau, hemen zegoen, baina, punteroarekin nahikoa. Ikusten da, momentu batetik aurrera, igotzen da asko, agian nik nahi nuken, baina esain beste, baina asko igotzen da emakume hitzaren erabilera. Eta uste dut hemen argiago ikusiko da. 19. mendean emakume hitza izugarri igotzen da. Emakume hitzaren erabilera, testuetan.
Gero, nire bigarren froga da nire mutilaren ama. Berarekin hitz egin nuen, bera zegamarra, eta galdetu nion gauza bat gero zuekin partekatu, galdera hori norea erantzuten duzuen. Galdetu nion, emakume hitza nola erabiltzen zuen, eta bera oso garbi esan zuen, emakume hitza bakarrik erabiltzen zuena, berak esateko emakume modu orokorrean, emakumea. Baina bere herriko emakumei buruz hitz egiteko, inoiz ez duen erabili emakume hitza. Baizik eta Andrea edo... Eta orain, nik pentsatzen dut, hau oso leku egokia dela horri buruz hitz egiteko, eta nahi dizuet galdetu zuei, nola erabili izan duzuen emakume hitza. Eta, hori horrela da, horrela bada zerbait. Orduan, momentu batetik aurrera, erabiltzen hasten bada, hitz bat lehen erabiltzen ez zena, eta justo emakume modu orokorrean hitz egiteko, horrek esan nahiko zuen, galdera batzuk daudean, ez? Zergatik ez zen erabiltzen lehen, ze hitz erabiltzen zen, edo agian ez zen beharrezkoa hitz hori erabiltzea, galdera batzuk daudean. Eta nahi baduzue, orain hitz egingo dugu horri buruz. Hau da, hasierako, ikusteko ere ez nola egiten diren ikerketak, ez? Daukazu hipotesi bat, eta saiatzen duzu probatzen, eta aurrera joaten den. Eta, ja bukatzeko, hau da, azken diapositiba, nola nahi den ere, dudarik ez daukat, emakume hitzaren apropiazioa egon zen garai hartan, hau da, 19 eta batez ere 20. mendean, eta garai hartako emakumeak hitz horri esker hartu zuten bere egoeraren kontzientzia. Eta bukatzeko, eta hori frogatzeko, eta ez egiteko nik lehen esan dudana, ez ahotsaren apropiazio bat, emango diot hitza, bere testuare baten bidez, Polixene Trabuduari. Hemen daukagu. Orain bai behar dut nire liburu. Baina, naiz. Hemen daukat. Bere hitzekin bukatuko dut, hitz hauek edo elkarrizketa batean kontatzen du berak, nola 1923an egin zuten amari omenaldi bat. Amaren omenaldi bat EAJ-ko alderdia. Eta berak horrela ikusi zuen edo omenaldi hori. Gu ez ginen ama, omenaldiaren egiazko neurria ezkutatu nahi zen. Emakume ausart, adoretsu, parte hartzaileari gizonekin batera borroka egiten zuenari zegokion omenaldia alegia. Euskal amaren izena jarri zioten, ukito konservadorea emateko. Alderdian gehiengoaren ideiekin bat egiten zuena. Egiazki ez zelako Euskal amari egiten zitzaion omenaldia, baizik eta borrokan eta astakeriak oihukatuz gebiltzan emakume txotxoloa batzuei egiten zitzaiena. Eta baietz uste dut, egin genuela gure lantxoa, ezta? Garai hartako pentsaera apur bat modernizatzen, hainbeste amatasun eta itatasun eta euskal ama, eta emakume etxean, eta emakume sakrifikatua, eta emakume ona, eta emakumea, ez zen zangartasun kontua, askatasun kontua zen. Azke sentitzea, gizonen parte izatea gauza askota.